Hemen txenabil, aukeratzen, zejan. 1000 errezeta baino gehiago inditugu hemen txe, zukalde honetan, eta gaur omenalditxo bat botakoet. Omenaldi eder bat, ikusiko zu ze gauza jarra. Kaixo, Joseba. Epa, Joseba. Zeran bizi gara. Ezin hobe, ezin hobe. Aukeratu zu ze jamio zuen da zer. Hemen nabil, baina hainbeste gauza eskazu, eta denak hain onak, eta denak hain earki goxauta, ez dakitela, zer gomendatzen diazu? Hor dokazu rezetatxu bet nikoa politxeta gozoa. Txarripatak. Txarriankak deitzen dugu. Txarriankak. Bai. Bai, bajarriak oixe. Bai, perfecto. Beraz, orduan eurrela. Bikain. Venga, eskerrik asko. Venga, guantxe arte. Ai, ama, hemen txe gurekin gaur, Joserra Ormaetxea, katxi jatetxekoa. Adi lagunak asko ikasiko deu, eta nola ez goxatu. Kaixo lagunak eguerdion, eta Joserra ongetorri. Egunon, Berlin. Ezin hobe, hemen egon da, ni ikasteko prest, Ai, asko estorik eskoametik. Bai, asko ikasiko du. Eta, aktore lanak egon da, indituzu kamarero bezala, eta, zukalari aparta, baina aktore fina, Dedik, gara horretara orduen. Inoiz, zene daki, biara munian zertan ibiliko gehan. Alegin egin dugu. Alegin gozo, eta. Bueno, bakit zure txen, indabak, babarruna sakramentu guztikin. Bai. Izarra dala, etxeko izarretako bat, ez da? Hori da, gure aitek eta ipini bena aukera onena eta ikoa bat, orduen sasoien. Baina, gio zuen etxen iten dezuena da asko zukaldatu, asko, lehenoko zukaldia, benetako zukaldia, ez da? Bai, aportxu betikoaz, betiko geuzera. Horrak egiten dugu, petetzen honik, azken nien, bakotzaren hortasuna zer daen edo zer daen daen. Bueno, eta gaur txerriankak prestatuko ditugu, ez da? Hore arrakastatxoa da zuen etxean. Bai, txarri batak ondo saltzen dire, eta hainbet. Dada gauze bat, ez tan leku askotan egoten. Orduen horretatzen ditugu. Eskerrak betiko jendia jarraitu nolako gauza egiten, eta gaur gainea sortez gabe, zergatikan, erakutsingo iguelako, nundik noa ibiltzen dian, eta nola iteituen txerriank hauek behaien etxean. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Joserra, ni besta esate, guain garatuko izuen nundik noa ibiliko gehan, baina gaurkoan Joserra garatuko igu nola iten dituen txerriankak behaien etxean. Kontatu? Bueno, txarriak egiten dugu zunateko netik izaten dire basatxerrikoak, bertoko txarrizenak. Garrantzitsuare bai, eta produktua, ez da? Produktu honak, gizien behiten dugun biharra da produktua, anataten duteko azte-jota. Hona dire, txarriankak egiten diote hor bidona da garbi. Beste zelauki hor lemoatuarik esolako hori. Txukun, azalak enduta, bixarraketak enduta, ondo erreta, ez da? Hori, da, principalen laukikuna. Gero bi horrogune da, txarri hankak egosteko bidune da, kinpulie, porrue, eta gatzapurruet. Horregaz ipingo guz egosten, eta egongo dire, ordu bi bueltarantza, ordu bete terdi, ordu bi bueltarantza egongo guz. Gaur eltxea askarrian sartuko dut, bi ordu eltxea askarrian eukituzu, Bai. Xamurra eta gelatina ondo teatokiteko, ez da? Bikain. Da, gero engo egune da, kendu egosten direnean, engo egune da, banaztu kendu asurtxutek esenak, da itxi garbi, da gelatinoso. Bikain. Azala ere bai kendungo duk asuntan, o azala erabiliko dugu? Azala bai erabiliko dugu, bai. Bai, gaina hainbeste gozita gero xamurra gelditzea eta gelatina asko hori deko. Bikain. Eta beste, ez dago horrek, behin egiten dugunean, engo guz aparte gero, bengo beste tartera baten, emingo berakatza asko hori joa puruet, eta engo guz pregidu bizi-bizi zen. Ja oso xamurra eta gelatinoso dona, baratzu berakatzan, salteatu ingo dugu, goxatu eta pregitu pixkat. Hori da. Behin egunin hori, botako dugu panraia bat puruet, joateko loditu dizen apurtxu bet, perejila puruet, eta esnea apurtxu bet. Xamurtasun gehiago hori, engo egune da gero, hori masa bat engo, masa kompaktua da, egon dela ondo nazteude, eta ipiniko guz moldi da. Tarrina bat ingo da. Moldi beteten duguz,
da otzikuten. Vale. Eta behin gogorra da honian? Gogortuta da honian, atat nu moldetik, egin dugu eskortiek, garrasinuak seman nahi zuen, edo zati bi iru edo lau. Eta horrek paseko gero plantxan bizizen, endezela kostratxu bet, da horren lotzen dena hori krujiente iruetzu imototzen. Horri behar deuna da hori kanpotik urruskari utzi, eta barrutik mantekilla bezala. Gaur garrain berdi. Horrek guztu lehitu. Bueno, hori duguna gero da Bizkaina saltzia. Bizkainientzako gauz piper gorreze, hori principalena, azurre, zona, horre emoten duzu sustantzia porbete zaporia, piper txoize duek, eta guk tomaterik ez dugu usetan. Batzu bai behar dugu tomaterik ez dugu usetan. Kenduko jau, Da, dire estilo enberdi gaur, saldie hori principalena. Da, gero lo dituteko, ogize bota behar bat duzu, aurrera. Eta aki hori batzuia ere bai, botako dio hori bai, hemen salteatzen deunean. Exactamente. Vale, bikain. Eta hori pasetzen dugu turmiztiek, da listo. Eta puntxua garri, Bizkaia saltza, ordu nok geho, dakau, hau, markatuta plantxan, eta Bizkaia saltza gaine. Da ganetik ipini, beran ganien. Ezin jobe. Hori zizengo. Errezeta hori bihatza txupatzekoa. Earra inberdiu. Bueno, eta gero dakau, hori nik egarriet, baratzuri fresko batzu dazkau, gero ingo deuna da salteatu, oliotan, eta gainean, utziko izkiazu gartzen lau bat. Bai. Perexile bai, pixkat. Hombre, ostatzien elitze zengo, Venga. Bueno, lanian jarriko beha, ezta? Nik adibezen menago edazkatela saldan matxan jarrikoet. Vale. Eta zu Bizkaita saltzakin, jarriko zea. Venga, perfecto. Venga, hau zure kontu. Horren niretzako. Hau zuretzako, jarriko etena da lapiku bat hemen tipulak eta martxan jartzeko, eta hau, ingo duna da iriki, urez bete, eta gainuntzeko zagaiak barroa zateko. Hemen saldaiteko garaian, Joserra, tipula eta porrua pixka goxatuko dugu, o txurillan? Txurillan, dauzen muduen, sartuko barrure. Entzute aldezue, Euskal Aldia, adezki politaek, Hombre. Bai. Eize zukalden gerrilla eta moitza Zurri biltezara, que ose gustu llegu. Zaiatu. Bueno, badakizue, Euskal Aldia, ez da astebeten euskara zitzeiteko baizik eta hau, hemen gelditzeko, talde zuen neurrian, bakizue, hau bizi eta belarri pres. Venga, heldu horrei, eta gugonei helduko jo, esan dakoa. Bueno, Joserra, konta iguzu, Morgan dago, ez da? Zuen jatetxea, katxi jatetxea. Katxi dago Morgan. Zenbat urte dihua bertan? Bezakit. Gure aitek hartu eban beran 10. Ope. Eurek ben beste aldean, dago diputazio... Zure amona, baina aragatago, Bai. Hasi zen, gure aitek ama egon ziren taberna txikitzu bet, herriko tabernia, han saltze esan, danatarikoa. Bai, lehenoko benta horietakoak eta netik, ultramarinos. Ultramarinos, bai, horrekaz, eta hainbet urtien, honeino, denpora asko ez da arte, gu hasigitzen nien, aiketa ama egon ziren nien, areke bien apurtxu bete labor de campo, dareke bien jatetxie, ja, movimentuen. Da gero astiro joan gara geuzek egin. Bai zati beten gendun gero hasigitzen asadoragaz, gero igongitzen komedora kanpli egendu zen, gero zukaldi dana barriztu gendun. Da astiro joan gara geuzek egin. Da oin azkeneko astokeritzen dugune da hoteltxu bet mote dugu. Epa! Dauka bederatzi gela, txikixe, beha txukuna. Aspertu etxe, ateiten zuen gordun, ez da? Egin bide, hortatzen ez da besterik. Bota hori da porreton natza. Bai, olio, heldu jokoni, eta bota berrekena. Vale. Eta, egia esan, baino beti esentzia mantentzen, ez da? Betiko lapiku, betiko zukaldia, ez da? Ez dako areke. Hola, geuse balazitzu batu egiten duguz, baina, vamos, betikoa. Beti da, gero... Biarra asko egiten dugune da, brazan egiten dugu, genero asko. Eta arekaz, danagaz bailtzen gara, apurtxu bet, geusieri antza emoten. Eta esan dekena brazan, esan dezuna bai, esan duen bezelaan beti babarrunak oso tipikoak izan dira, baino parrilla ere bai, esatezun bezala. Bai, arraiak, aragiak, ez da? Ja urte batzuk, ja egin genduen, parrilla egin genduen, dan daukagu beze gurro da bailo, txuletak edimoten dozeko ongoan traile asko, ongo egunetan ibil jogu hiri baten txuletak ukioguz,
sarri estizietan horrek, da, ibilgara nikoa ondo, asko saltzen da, sobre todo, bainotut, besegurro da bai, hori izaten da, barazako. Bizigurro da joa zen ezako gustatzen, mika txila. Patrika, bestetan nahi, Batzutan txitxarro eta sardina. Txitxarro besta txarra, Ni atzokarra da bez txitxarro bat gondarrutik, eta... Nik askotan gertatzen, zauz, getaira guten naiz, txiringita eta sardina sartu dira. Sardin batzuk horre, sardo behar batekin, Beti, sasoako generoa. Sasoiko generoa, guantxe esan dezo bila. Onda. Eta, gainea, zea hundila dakazuen, komedoria. Zenba jende sartzea hor? Askoan, zenta baten egongo dire, 200 gora. 200 gora, ez da? Baina, vamos. Ondo, ekipo... Zenba zaudete lanien oidan aurrera mateko? Asko, gente lar, biharrerako, gero takizo bihar da. Ez da, baina guen ordutegiak eta bestiak, eta koizta garratzalde, eta bestia. Horrek ez dizetan errazak, lanak lekuen ipitia. Vamos, alegin egiten dugu, eta oso gente desentia dakagu biharrerako. Ona, hori oso garrantzitsua dare bai. Generua bezala eta jendiare bai. Ez da, genian ekipua ondo. Eta, zesan behar nizun, bertan zenbaten dezue? Bakit kartan lan egiten dezuela, ez dakitaz eguneko menua kasuen azte egunetan? Eguneko menua egiten dugu, azten martetzen detik barikure. Aztelena jai? Aztelena sagrau. Aztelena aprobeten dugu, garnik ere frontoaraz bat egotalo duzilako. Ona, zuzte ikustea. Bai, gaina puri-purillan dago baina, Ongoan, dabiz, handakagu gure lagun bet, nire lobien lagun bet, zestan dabilena niku ondo, da, aregaz gabizoin apurbaten. Ona, berotuta hor, ala behardo. Ze posa, ez, atikan lehenu batezun galtzear zehola, eta guain ze posa, berri hola, kantxak bete eta... Zide, eta gernik, sobre todo, herri guztiztan, organitxe da, hiru lau herri diferentietan, herri guztiztan dago, ondo. Hau, honez azkizien nola botako. Hor berra bota, hor dago organikoa, ontzi hortan, bai, hortxe bota. Venga, ezin hobe. Eta, esan dezu Morgan da, hola. Baina, zehazki, nun dago Morgan kokatuta? Morga dau, herri haundipi, bueno, Morgatik daukaguz, 10-20 kilometran barruen gagoz, Bilbon, Gernik edakogu 10-15 kilometron, eta mugiz edakogu alboan. Dago gauz erdi hartzen. Mugia eta Gernik aldean, ez da? Hor bizi milarten gauz. Herri txikitzu, herri haundize, terrenos, baina jente gitzi bizi gara. Han dago nada, gizenak, balen baserrez gizenekoak, eta ointi hor dire, joan ziren lan semiek, eta astiro bada behizik, gero konstruzioak behar pertsu egize behiten darik, ez egize behitzi dozkuez. Eta zuen jatetxia zer dago, herrian barruan o baserri baten, nun dago kokatuta? Ez, dago herrizen barriz horik Andramari hausua, ada epicentro, gero beste, dago beste barriada, dago beste barriada asko, baina txikitzuetanak. Eta handik, bainotu, 20 minutuen zauz, zein Bilbon, zein Gerniken. Ondo kokatuta da, ez da, kokatuta ondo. Da kamenota ondo. Zautza bezala, Donostin 20 minutua, Zumaiak, Getaia, hori jo... Hortzeko, arrapatzea, leku garra. Bueno, lagunak, hemen txindeuna da. Tipula goxatzen jarri, txerriankak martxan jarri, eta hemen ningo deuna hauek esetzen jarri. Emango jo, irekin txiki bat eta gero atea, ez da? Gero mamilatzeko. Venga, bikain. Hauek hemen dazkau. Ingotena da askotan betu, hola, goian gelditzea, eta zulo txiki bat dituen bai oso, barroaino sartzen zaio gura. Eta errexago esetzen dira. Bai, horrela, iriki, horrela irurak, eta hau martxan dakau. Eta lehendabiziko urratzak inditugunez, eta hau bideratu dugunez, jungo gea Aldaia tabernara. Ikusiko zuen, zeleku eharra, zeleku mitikoa, eta errezeta betikoa. Guazen ikastea. Venga. Eguerdion, Joseba, nire izena Oier da, Aldaia tabernan gaude, eta gaurkoan gure historia kontatuko dizuegu eta errezeta bat prestatuko dugu. Bueno, hemen jatetxeko jantokian gaude, haulen behien korta ziren,
eta orain hau bihurtu dugu. Aitona etorri zenean, 4 urte zituen, eta hartu zuten denda Casa Martina izena zuen. Eta Casa Martinan, zen herriko denda bat, zen herriaren txat. Herri bakoitzean zegoen, hoietako denda txiki bat zegoen herri guztietan. Eta gero hartu zuten beraiek, jatetxea eginez, eta gero beraiek sortu zuten jatetxea, eta gehien bat ematen zuten 11-etakoak. Eta eskaintzen zuten orain bezala, tripakia, txorizoa, hemengo gauzak egite ditugun hemengo platerrak. Eta momentu horretan ere hiltegi bat ireki zuten, gero egiten zuten txorizoak, dolosteak, bertan saltzeko, bere dendan saltzeko. Gero, 1985 urtean, etorri ziren nire gurasoak aguraindik, ireki zutela gurainen beste taberna txiki bat, utzi zuten ona etortzeko. Eta bota zuten hemengo zegoen taberna zaharra, beste berri bat egiteko, eta beraiek honekin gelditu ziren, eta duela 30 urte hontan egiten dugu, hasi que abertzen bat irauten dugun. Gure bezero mota gehien bat etortzen dira pantanotik, bizikleta, segunean zehar paseotxo bat ematera. Hemen ere daukagu mendia, jende asko etortzen da mendira. Eta jende asko etortzen da Gipuzko aldetik, ere justo daukagu hemen Elgeako serra. Guaztean zehar gehien bat ematen ditugu eguneko menuak, baino ferun bat egandetan egiten ditugu menu bereziak. Ere daukagu sagardotegi menua eskintzeko, eta gero beste boste dozein menu dauzkagu desberdin, eta ere daukagu karta aparte. Kanpoan daukagu parria, eta haragia daukagu txuletilla, solomillo, txuleta daukagu parrian egiteko kanpoan, eta jendea ikusteko. Gure familiaren eta gure tabernaren historia kontatuta gero, goa zurtazko daukan errezeta bat egitera. Gaurko platera daukagu tripakiak, muturra eta mingainarekin. Dauzkagu hemen tripakiak eta muturra batera gozita, hemen daukagu mingaina gozita ere, eta barazkiak ditugu suestituta. Eta orain hasiko gara mingainarekin. Moztuko dugu mingaina, tripakiekin nahaztuko dugu, eta gero suan jarriko dugu barazkiekin. Eta bitartean egingo dugu refritoa. Errezeta hau erakutsi zigun gure amona, eta daramago egiten 40 edo 50 urte hementxe. Gehien bat ateratzen da 11-etakoetan, baina ere kartan jartzen dugu. Ez dago iaia edozein lekutan, eta jende asko etortzen da hau jatera. Nagusiak jaten dute gehien, baina ere gazteak ere jaten dute, ardia dauzkatenak eta notatzen da platerra gehiago eskatzen dutela. Daukagu mingaina muztuta, eta tripakiekin eta muturrarekin nahaztuko dugu orain. Eta bestaldetik egingo dugu errefrito bat txorizo eta irugiarrarekin, eta gero guztian nahaztu. Ni txikitatik ikusi dut hau, eta azken finean etxean beti sukaldatu, eta niri ere gustatu zitzaidan, eta hemen txenago. Negozio familiarra denez, nire aukera da jaiegunak, jai gehiago hartzea, zen niri mendia asko gustatzen zait, eta egun guztia mendian nago, hasi que norbeinka eskapatuan naiz. Astean zehar egiten dugu eguneko menua gehien bat, baina noizbeinka ere norbait etortzen da karta jatera, eta gero astu burutan bakarrik karta. Egiten dugu urtean zehar 3 jai nagusi, kaltxotada bat, sagardotik menua eta gero bodega menua. Ekitaldi berezioiek izaten dira larun batetan normalean, zeren goizan egiten ditugu kontzertu bat normalean, edo trikipandero bat, gero egiten dugu baskaria eta gero arratsaldean DJ-ak. Hemen daukagu errezeta bukatuta, daramagula 50 urte inguru egiten, eta prest dago ja. Hemen daukagu platerra bukatuta, hasi que hemen orain probatuko dugu Aitona eta Aitarekin. Probatu nahi behar zute, hemen egongo gara, Aldaia tabernan. Eskerrik asko, agur! Aupa hirukote, aupa famili. Ze polita dan, hiru belaunaldiak ikustia hor, eta hor jarraitzeula jatetxia bere zentziakin. Zuena bezala legia, ez da? Aporretu holako holanda, bai. Zuena baldator beste bat, baldator urrengo belaunaldiak, gaztetxon bat baldator ratzetik bultaka. Badabil, ez dakit, badeuko, eitxura askorik ez da ibadeuko. Bueno, denboakin... Igual sartuko da, bat amat. Asko hiltzen basea kanpuan, etxea voltatzea. Astiro lan izan da, bai. Bueno, hemen da gauna da behitu, tipula gorriak gozatzen,
hemen, salda bukatu behar dezuiten, ez da? Bai. Txorixeru hemen dakau, urre azpikua, baratzu ja, salda, eta goxatzen. Eta hemen ikusten zuen, telebistan magia egiten deula, eta hau egon da, 3 ordu. Behitu nola gehatzean, Behitu nola da hon, Esatean, kolagenua ondo atea, eta ez da? Bai. Guain ingo berdetena da nik hemen, esurrak eta atea, ez da? Hori da, Eta gero, batzuetan salteatu. Hori de biharrik zaskilena. Bai, ez da? Hori garbitu te patxada zimitie. Bai, de. Bueno, zugurit, nosun bilartien, nizo gana zauneri, Vale. okeli ataraten, Bikain. eta piniko gurera da, lia. Eta gero salda martxan jaket. Salda imiko martxan. Ezin jo, nik ingotena da hemen, behitu hauek, pixkanak ateatzen jugu nahiz, pixkate pela eta berua, eta ez erretzeko, ateatzen jugu nola, ateatzen zuen, tabla gainea, eta ondo zanpatu behar da, Esurrik ez du gehatu behar, gero, tarrina garbi, ja, koskain da barrun esurra topatzea. Hori ez da izetan agrada hori, Hola jateko bai, hartu eta txitxita, gauza hona, Ai, ama. Bueno, honekin lanian jarriko gea, eta aldi berian mingaina eman berdio. Kontatu zuk, zure gaulak gaztetatik hasi altzinan jatetxian lanian. Ba, nik intenten aben handi galdeitie, baina beti kanpotik bi jabatu gine gero, azkenin beti. Gero beti hueta kan. Etzera tortnala. Ni berdin nilan, eta gaina esaten nunanik, sukaldarik, etxian, danak, buruzoiak, tripakin, esaten nik ezin diat, hemen bukatu. Nik ezagin bomberua izan behar nago, zehola interesanteo. Bai. Baina etxetik ateatzean nien da vuelta asko mateitu zunean, gio aztezia baloratzen askotan etxian zer dagoen, eta? Azkenen ikusten duzu zer dauen da, non dauen. Bai, ala da. Eta orduan, nondik noa ebili zinean etxetik kanpotea zinean? Nik itenten aben danatarikoa. Joati batara, bestera, engendu zen aproba, baina, al fin y al cabo, al agujero. Baina zukaldian edo beste arlo batzutan? Beste arlo batzutan. Alegin izan beste arlo batzutan. Zukaldi gero banen dugu atelatik. Hori beti antzeolako, ez da? Eta zenbat urtekin hor ja bueltatu zinean eta jarri zinean buru belarri ja hor jatetxean? Ba, nian sartu nintzen, hogei urte, horamen. Hogei urtetxoakin. Bai. Horaia bizitza guztia. Bai, urte batzu badauz. Urte pilu bat. Urte pilu bat, Bai. Pasaitea denboa, ez da, Arin, paseten da denpora. Kontuatu, Pentseten dozuneako, koño, ezali, atzo goxekoan laselata. Begiraten dozut, eta daukazu, seme alabak. 30 urte getik izena, ja. Bai, ez da. Hala izatea, aprotxatu, inberdia, sasoiak, denborak, eta goxatu, aldan neurri. Baina, astiro, aligeten da. Bai, dana egiztea. Arkigoa, gauza erra hemen, Horze da, kapizka lehor txamar zeizia, pepitak endu eta beste nabarroak, eta? Kendu, bai. Ba, gero gaina nola birrindu ingo deun? Hori da, birrindu ingo lehaz pipetak, ez da agartuko, baina, beti, apurroik izak entuti, Ados. Gugiten duzugune da, aparte de une piperrak, gugiten dugune da, atarata honen okelie. Mamillatea eta. Bela mamina atarata. Ja, okelatea eta. Haben lasten duzugu, kolore bizilla bat ateko. Gero azalata botatzen bai oso, sustantzi gehiago, kolore gehiago ginan. Kolore gehiago. Ona. Ez trukito danak, ez dakit danak erakutziko ziu, baina aldun danak arrapatuko ditugu, Alegin egiten da. Alegin egiten da, ona. Eta, zesan behar nizun, katxi jatetxian izena. Zer da torre lehen nuo? Txosnetako katxila o katxi jatetxia? Zer da torre? Katxi del katxi o katxi del katxi? Ez, katxi del katxi, baina katxi. Niraike ukiban izena Daciano. Daciano. Bai, izenak impronunciables. Orduen... Zaila gualako. Bai, azizak izan deitzen, ez izena edo. Asi egin deitzen katxi, lotu zen beragaz. Vale. Aitona guan katxi orduan. Bai, kalimotxoan eta katxi zikadorrek gerokoa dire. Hoi gerokoa, bai. Lehen nuo dator, katxi jatetxia, kalimotxoko katxi jamaino, Horre, baino harin jaukoa da. Vale. Bueno, hau martxan dago. Honi botako zueku, azurtxu dekun hau pernilena. Botako zueku saldie. Bikain. Bizkaitar salta, ze gauza hona dan, Onatako soa. Bai. Otako zugu saltzi eta izko gu astiro joan dizela irikiten. Goxatzen, irikiten. Eta hor Gipuzko arran alda hor tomatia botatzia Bizkaitar saltzai hori. Gu guztatu botaten. Zenik,
Ezak ez hori da, ez? Bizkainak ez da horrela eroten tomaterik. Guk ez da gutzugu sartzen. Oin, bako txagamenit dugu zukaldi bakizu sardain, ez? Bai, cada maestrillo... Ez, batak bakizu bat, beste bakizu bat. Dudi gabe. Bueno, bado hori... Basiak, ze xamurra gehatu da nola ondo egozitako historia. Bai. Horrek, uniko dekona santarka ez da, oixe. Horrek, asur bitartitxuk edara ondo bat duen bihar. Baina, hau ez da lana, hau jolasten ibiltziak, ez da, Jendea pastelinak inda ibiltzea, gauzak iten, bai, hau egiteko, ze kuido. Perfecto. Ondo, ziak, hemen barazkiak ateatzen nahi naiz, ez da? Barazkiak ez dugu erabiliko, ez da? Ez. Ja, bakarrik okela, zuek esate zuen bezala. Okela utze. Okela eta berakatza, txak. Ona. Bueno, hemen nibani txatxerrek etxarrakak, gero hau salteatzeko baratzoria beharko dugu, ez da? Berakatza esate zuen bezala. Berakatza gu esaten dutzeko. Bai. Joango gara, astiro, apurtzen honek. Ondo. Zergatik, garrantzitsua dana de bai, gero ematen diozun salteatu hori esan dezuna tostatu eta batzu ja sartu eta... Hori da. Horrek ebidotzuna da, ondo garbituta dago zenien, engo gune da, berakatza askogaz, engo gu regitzen bini. Regitu. Ze jarriko zu, baratzuri berakatza buru guztia? Ez, berakatza engotaz pikeu. Vale, baina esan, ale guztik, buru guztia. Bueno, bai. Ia bai, ez da? Gitxi gora bera, ikusko, horre zer bihar izena dagoen, bera gitxi gora bera, bai. Bueno, eta esan dezu morga hor da hola Gernika eta... Bai, Gernika, Mugize, Mungia tartian, bai. Baina esan dezun bezala, Bilbo hain gertu egon da, ni pentsatzen dut bezeroak Bilbotik eta alde guztitatik etorriko zaizkizu. Bai. Bilbotar jente asko etorten da. Bai, Bai, da además, daukie, joeri elekie, dagoin autobiak eta horretanak egiten da bena da, baina, hogei mintuen, ordu erdizen, antzagoz. Tita batian, no? Bai. Eta, Gipuzkoarrak eta ere bai, kanpotarrak eta ere bai, jute zaizkizu edo? Ongoan, bai, ongoan, hau Gernika huelti, bai da, niko ospetsu dabize horrei bitene, gizu errezelan da bai, polemiki eguen jeinko gora eta bera. Reserva naturalean duela egin eta ez dakiz. Da, reserva buruz behi pini hotzien, benio dara bie, niko lan hona petzetan donik. Eta, jentie, kampustarra ja asko etorten azite dau. Astiro, baguaz. Horre ondana, honik leku behar baten hor, nola da, leku bat hor, animale, egaztik eta ikusteko eta... Bai, hori, urdabai zenter, hori da. Bai. Ez que para geharra da, gia, olatu kartzea ere jute gearea, mundakaldea, bai. Eskarreko liatu ez daba, famatuen nik ez tokator, ni osperinaz 100%. Berua ondo aguantetan dut, baina... Otza ez, Otza ez. Hau una botako gu. Bota, sakarrontzera. Da hongo, amadin ez dut. Ondo. Bueno, eta gero esan dezu jatetxiak inor buru belarri, urte askoan, eta guain hoteltxua iriki dezuela. Bai, hoteltxua. Behatzi logelatxo, ez da? Gitxi, baina txukunek. Ondo, hobeto, gutxi eta tamainan, baina ondo txukune eukitzeko, ez da? Hortxe dago. Eta gio gaina logela bakoitzak bere xarma daka, ez da? Bai, logela bakoitzateko beran estiloa, beran gauzak, eta oso kategori diferentiek batzuk esaten da benak, junior suite horrek gauzek. Baina, polito. Suita, junior suite. Bai, horrek baineras de hidromasaje eta... Ai la leche, holako bajan, da gero baineragun, nun sinatu behar da, Lehenengo bezkari dara eta gorsi izli bertan. Ondo. Eta badakite bai gainea izen berezia jarri osula eta gela bakoitzak bere izena dakala, hola... Bai, no. Nien hasi bilten, nire handri bilten dakizago, nik ez dute... Gehiago zukaldian, ez da? Zukaldi jatetxean nikoa buruko mindekot. Vale. Eta leheno Andrea zibiltzezan, bai jatetxean? Ez, Andrea bilten da hotelien. Jatetxean. Baina beti hotelia, baina hotela ez alda berria. Bai, ez. Helen biharrok iban, da guk apurruten gaine gendun ara sartzeko. Aparte, bakoitza bere alduan, ez da? Bai. Nik handakataz jatetxean gauz anaizak eta nire koñetie. Orduan zaudete bi bikote, ez da? Anaia bere bikotekin eta zure emaztiare bai. Hori da gero besta nahi bet, aripe, gauten da barran egoten dakizago. Vale, barman. Bai.
Bueno, hau listo dago. Hori listo aldago. Bai. Eta hori, bai, hemen lau ezurgatzez zaizkit. Bueno. Hartu hemendikan sartaia handi bat, hemendikan. Ia. Hor eskerretako handi hoi. Oie, jarri hor. Vale, eta martxa emango jo. Emon horre martxa. Martxa emango jo. Vale, esku garritu. Hau, behakatu ziniketzen dago. Bai, behakatzak entzeko. Esaten dabe. Urontakin, ez da? Urotzagaz de esta la frotegiar. Hori de, esakeri hori de. Ala esatea, bai. Ala esatea, arginen batek ala esatea, bai. Hau, zagarron, tia. Bai, Txakurra alimagazue, hobeto. Txakurrak ez dago, ezin jobe. Hemen organiko botako deu, baina txakurrak eskertuko zilan hori, Hau, hemen jarriko deu ere, bai. Vale. Oto hori joa portxubetuna. Hau, botako teoneare, bai. Vale. Eta, hau, listo dakau. Vale, horrega olilua botako deu, ez da? Eta baratzu dira, ze gorritzen hastean ian pixkat, raka, ez da? Hori, gire botako duz horrek. Bikai. Ba, ingo deuna da. Beste, girasola, hori ez. Vale, ekilorea, girasola erabeliko du. Vale. Bai, gain xamurra daka honek bere zaporia bestela zapaldu tendiola igual, ez da? Holatxe. Holaxe. Utsi pixa berotzen. Horizko zegu, da botako gero. Baitu, hau ondo bentzeko, hemen dikan, ingotena da, espatulatxoa hartuko, betu. Bestela, hau, hemen baieta pasatzezu, eta gero baieta geratzea, hola, pega ginda. Hobeto aldan gehienak endu espatulakin. Bai, hobeto. Eta, gio, pixka garbitu, baino ez dana, honekin bestela geratzea hau, jata, teatua bota eta peauta geratzea. Bueno, hemen, lan asko aurreatu ditugu, Bai, guaz, astiro. Txerrik itxarra esan da, astiro. Ingo deuna da, hau ondo goxatzen utzi. Bai. Hemen batzu jagota eta salteatu, eta gero voltatu birriat dana tarrinara saltzea, eta hau birrintzea, ez da? Hori da. Venga, botako debonea ja. Beru antzin dau? Bai, bai dau. Bai. Bai. Zingo deu, dana golpe batian? Bueno, ni betzu baiet. Vale, ba. Ez? Ba, esan dakua, hau saltatzen galditze beha, eta jungo beha erreportai bat ikustea. Noa jungo beha, hementxe Donostin, Aldanondo jatetxera, Euskal Herria kalian dago, eta beste leku mitiko bat. Laizter, 100 urte ingoitu. Oazen bertara, segituan gaude. Venga, oazen hau, batzu jarre baino lehenu. Garra indi hemen. Aupa, Joseba, aspaldiko, hemen gaude berriro, Mikel eta Maite Aldanondo jatetxean, Euskal Herria kalean, Aldezarraren ondoan, egingo dugu garaiko errezeta bat, eta goazen barrura. Freskatuko dizuet memoria eta azalduko dizuet Aldanondo jatetxearen proiektuaren atzean nor dagoen. Bai, dago Mikel Maian, Aierdi, berak 2019 urtean hartu zuen. Erronka garrantzitsua izan zen Mikelentzat, azkenean Aldanondo jatetxeari bere izaera propio berri bat emain nahi zion. Aldanondo jatetxea Laizter 100 urte beteko ditu. Orduan, Patxi Errexilekoa egontzan hemen bere familia osoarekin, emaztea, aizpekin, eta hemen egontzan 40 urtez. Donostian oso ezaguna izan da, eta, izena eman zion Aldanondo jatetxeari. Mikel, gazteetan hasi zen sukaldean, Arzak jatetxean egin zuen lehenengo urtean, eta hortik Badajozea juntzan Arzakeko sukalde buruarekin, Fernando Barcenarekin, ireki zuten Badajozen jatetxea. Hor lortu zuten lehenengo izarra, Michelinengo izarra, eta berak hortzegoela ere lortu zuen Extremadurako txapelketa irabaztea, Espainiako txapelketa irabazi zuen, eta hortik mundu mailako sukaldean dagoen txapelketa garrantzitsuenan ere parte hartu zuen, hor, Bokus txapelketan. Gero, hainbeste buelta eman eta gero, Arguiñanon bukatu zuen, hor egontzan urte asko, sukalde burua bezala, eta, azkenean bere proiektu propioa aurrera eramatea erabaki zuen, eta hemen gaude, Aldandondon, proiektu hori aurrera eramaten. Batez ere, gure sukaldea da oso tradizionala. Funtsa da, produktuei errespetua eta ohiturei errespetua. Gure helburua izan da, batez ere Euskal Herriko sukaldeko ohiturak
mantentzea, errespetatzea, kalitatezko produktua eta hemengo produktua jorratzea, eta, bueno, nahiko harro gaude lortutakoarekin. Aldanondoko kartan plater nagusiak dira haragiak eta arraiak. Gu daukagu txuleta, goiakoa, premium, eta gainea daukagun beste jatetxeekin abantaila gu ikatzarekin egiten dugu dena. Beraz, horrek desberdintzen du parrilla, ez daude Donostian bertan parrilla duten jatetxe asko. Orain sukaldera goaz, Orburua garaiko barazkia izanik, aukeratu dugu berarekin errezeta bat egitea, eta, ea gustokoa duzuen. Orain sukaldean gaude Mikelekin, eta prestatuko dugun platera Orburuak lepape iberikoarekin. Kasu honetan, erabiliko ditugun orburuak tudelakoak dira, garai-garaiko produktuak erabiltzen ditugulako. Errezeta hau 2 pausotan egiten da. Lehenengo pausoan orburua hola osorik hartzen da eta egosi egiten dugu. Errezeta hau Mikelek egiten du hasieratik. Orburuko garaian beti eskatzen digute errezeta hau. Berako orburuari ematen, bururatu zitzaion, orburu hauek plantxan egin beharrean parrillan egitean, azkenean ikatzak ematen dion sabore desberdin horregatik, eta urdaia beharrean papada desberdina da, ematen dio ere beste ikutu bat. Eta, gero saltxa berari bururatu zitzaion, eta egia da jendeak urtero garaia hasten denean beti eskatzen duten plater badela. Egosi ondoren orduan egiten dugu garbitu, lepapearekin inguratu, eta orduan bai, 2. pausoan orburu hau dijoa parrillara, ikatzarekin. Eta hori da ematen diona gustu desberdin hori. Sukaldatzen dugun bitartean kontatuko dizu eta Aldanondo jatetxea ere beti oso lotuta egonda zinemaldiarekin, eta jarraitzen dugu zinemaldiaren garaian, irailean, jende interesgarri askorekin lan egiten eta gaina oso gustora. Eta gero, kirolaren munduaren inguruan ere jende asko etortzen da. Gero egiten da saltxa. Saltxa egiteko erabiltzen dugu gaztakrema, antxoiak, gero erabiltzen dugu esnegaina eta gatza eta pipertxuria. Eta hori egiten da dena txikitu. Jartzen da gero platerean, saltxazpian, eta orburuak lepape iberikoarekin gainean. Eta hori da platera. Joseba, hau da orburuekin egin dugu platera. Hemen gaude Aldanondo jatetxea, Euskal Herria kalean, Bretxaren ondoan, Donostian, zuen zai, eta, nahi dezutenean, hemen gaude. Aio. Gora Aldanondo, taupa bikote, eta gaur da hau, saio mitikoa indeuna, Dana jatetxe mitikoak, Hori da. Orburu horiek, lepape horrekin, Bueno, Mikel da kompainia, musu potolo bat, besarka da hondi bat, eta ikusiko gea herrian. Mikel, urte asko ontzan arginan olanian. Bai. Eta, gero Aldano, ni hasi nitzanean arginan olanian, beha san, sukalde buru. Bai, sukalde buru. Errita batzu jaso nintzen, bere eskutikan, baino. Ondo tortzen dira asko batzutan erretak ez. Bai. Beti izatea. Zo zergatik izatea erretak, Gukeko gendun sukaldien ni umina zela, Ignacio, arek esatean, edozein monigotek erakotzeko dutzu gauzek. Zugein kasu gentiri. Dudi gabe. Kasuin, ikasin bihar da bizita hontan, dudi gabe. Bueno, hemen ibili da Joserra buru belarri esan dit pusketa ondegia jarri ditutela, eta batzu jakin prekitutu aldi berean taka, eta bitu zen gauza eharra gehatu dan. Guain honei? Honeri potako dutzeku. Perejila burtsu bet. Bai, hau, gehiagi alda. Perejila harriñan etorren eta gehiagi ez dago, Venga.
Elegi ez da, bizkaitarroentzako igual, Bai. Tiretzen dugu, bai. Horrei botatzen jau, ogila, ez da? Hori, panraia apurtxo botatzen dugu, bai. Zenbat da apurtxo bat? Piskat? Bai, nahiko. Ez que argina esateu, apurtxo olino eta rrrrrrrrrrrrra, ez da, que Eskue buen diamont nozo. Ja, ikusten dagoen da, nola loditzen azten da, beste apurtxo bat? No, ikututxo bat. Vale. Apurtxo bat, vale. Eta gero, esnia eta ja moldea, ez da? Hori da, botako zu esnea apurtxo bat, lotu dizen, hau homogeneo lotu dizen dena, banan dute lotu. Dana txukun gelditzeko, ondo. Eta, gero ingo deuna da, molden jarri, nik hau gara xetuet. Ningo deuna da, hemen dikane bai atea, sarteiak jarriko ditu berotzen. Perfecto. Vale, hemen, ajetiak vuelta eta vuelta iteko. Eta beste bat. Gero, hoi, tarrina moztu eta pregitzen jartzeko. Bota jo bertara esnia? Bota esnia probet. Gatza bai bota jo pixkat, Bai. Kuntxuan jarri dugu. Daztatu dugu, pixka susito, tak, pixka gehiago bota jo. Pixka gehiago? Zintxura zeka horre, Arrautza pregituen gainean jarri eta... Arrautza pregitu dana, zizetan dago. Dana, bai, hori arrazoitek, honekin, da ontuakin, da bizkaitar saltzakin, da danakin. Ona, zei txura horre, guain imiar deuna da, hau, behitu, hartzen dugu horrela, iten deuna da, hemen, filma jarri, plastiko txua, eta barruan bota, gio errezateatzeko, ez da? Hori da. Betingo deuna dagoela jarri berren, luxe aska jarriko jota. Eta erresago txiko da. Hemen barroa zion sartu dena, vale, eta barruan dagoela, hoi dena, bertan, bota. Bek. Hau listo da gau. Ona, hau listo da gau, ez da? Bai, itxalita, ezin hobe. Eta, piztuko ditut, zatikan, hauek behotzen juteko. Vale, eta hau barruan sartu. Ze marmelada indi jau hemeni. Hone zea matei, txerrianka marmelada hi. Hori da principalena. Bueno, zugurit, no zubi jartien, nire monaz hau... Birrintzen eta iragazten, ez da? Eta gero paseko gu horra barrure. Ezin hobe, bale, hau honea, hau iriki, horrela jarriko deu, eta hau alde batea, hau bestea, badi joa, hau itxi, ondo, txak, eta hau bai garrantzitxo dana da, guain ondo ostu behar du, gortu, moztu, eta esan deuna plantxan pasatzeko, ez da? Hori da. Ingo deuna da lagunak, gaur egun badator, eta ez dela denbora estibu ematen, ingo deuna da hau salteatu, hau iragatzi, eta guantxe bueltatuko gea hori ostutzen danean moztu, eta plantxati pasatzen, plateraratzeko. Guantxe gatoz, irrikitan hau daztatzeko, Joserra, eskerrik asko. Eskerrik asko, plazera honio. Zeuri. Beste marmela da indi. Aida letxe. Hone beste dijatxu dengo dezagoa. A ver. Gozo, lautzoki. Bueno, earra itxura eta zeu zain dauden hemen, behitu, alde batetik markatu deu, txak. Ze geruza, Hor lotu dira, hori kostratxu lotu dira. Kostratxua, ez da? Hori da, horrak emoten lotu. Gauza, ara, behitu nola gehatu behar dune, Hau gogorra da, baina da, gogorra gelatina asko da dakarako. Gero barrutikan hoi behotzean iaia marmela da. Batena lotzindorien homogeneo. Mendira guteko barrita energetikoa erra izango gane. Txarra ez. Horra sartzen duena baino beste izango da. Bueno, platera eratu, zure kontu guztien dut. Nik hemen nengoetan da. Hori enge da bensegida. Hemen dako hau bizkaina salta ondo iragatzita. Ze kolor, ze marmela da. Ona indi gorko hone bai. Guai, horra sustot. Baleko aldao. Bai. Garra. Hori. Eta oinatako guzonek. Bitu barrutikan ze xamurra, Ona. Ze, platera hau arrakasta ondila daka, ez da? Eta urte askuan itea, zuek ikutu berri jaman diozue. Bai, hau lehen izatesan asurde guzti. Asurde guzti, hankatxokin, ez da? Oino horrek ez falta beste igazu gino zune. Bai, gukingo baina garria. Ikutu pixka eta perexila zen ez. Perexila hor... Adarra o xetuta? Zeukusune, ze arginan letzen izili falta perexila. Hemen ezin da, falta perexila. Hori da. Bale, botako izkillo, holako lau, gainetik anola, batzui freskua. A ver, tiki-tiki. Eta irutzi, perexila, jarri, argina. Hor da, kagu. Bueno.
Eskerrik asko. Horreko gu jateko. Irrikitan itxo jateko. Irrikitan. Horreken segida egun bideu. Bueno, bai, hoi azkar beruan janbier da gaina, ez da? Beruan janbier. Hori da Bueno, principalena. agur laguna, mil esker horreoteatik, tamen gelditzea, Euskaraldia. Gerrilla moitu, Bai. Venga, agur laguna. Gero arte, agur.